Pauso, gelditu gabe, baina poliki goaz. Gasteizko legebiltzarkideak ere korrikaren alde. Apa Gasteiz, tipi-tapa! Korrika, den alde! Gasteizen ere! Den alde! Gasteizen ere! Korrika, den alde! Tipi-tapa! Zator korrika! Heldu da hemen da! 18. korrika! Apa Gasteiz, kriston zendatzen! Korrika! Apa Gasteiz, hemen da korrika! Ia Gasteiz eskuadara! Eskoia gara, ikusi ditzagun eskoia gara! Gaude! Hemen gaude! Euskala Obieri! Astiro! Agora bostoko hori, Gasteiz! Apa zuek eutzi hor! Ia kontuz pankarta irekiko dugu, bai, oratu pankarta! Heldu pankartari heldiak! Lehen pankartaren atzera izkinak! Hemen gaude! Euskara, den alde! Txanariak hemen! Gasteiz prest! Garazkuak eutzi! Euskal Herria korrika! Entzuna zen, tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa! Korrika! Gasteizen ere! Euskararen alde! Iro! Astiro! Ionaran! Opa Gasteiz! Zoragarria! Berriro ere! Gasteizen korrikari eman dian irudi! Borka, edo barrura da kanpora! Edo barrura da atzera! Bueno, Gasteiz! Rest! Eskuala! Gola! Gora eskuala! Eta iru! Tipi-tapa! Pankartaren atzera! Tipi-tapa! Euskararen alde! A ver, korrikako formula! Lekuko eta... Euskararen alde! Pangola ere! Euskararen alde! Ariari Gasteiz! Euskal